Martxoaren 3 eta Irlandako Bloody Sundayen arteko lotura egin du astelehen honetan Peio Otxandiano EH Bilduko Eusko Legebiltzarreko bozeramaileak. Irlandako ordezkaritza batekin elkartu da gaurkoan Otxandiano eta Gasteizko sarraskearen 50. urteurrenaren bezpera izanik, Bloody Sunday erreferentzia bat izan daitekeela baieztatu du. Izan ere, kasu horretan, estatu krimen bat gertatu ostean ikerketa ofizial bat martxan jarri eta emaitza izan zuen. Hori abia puntu izanik, Euskal Sarraskearen kasuan justizia egitea falta dela baieztatu du Otxandiano eta justizia egiteko estatuak onartu behar du bere erantzukizuna martxoak 3ko gertakari horietan. Tubos Reunidoseko langileek protesta egin dute astelehen honetan Barakaldon BEC zentroaren inguruetan. Makina erremintaren azokaren inaugurazioaz baliatuz, enpresak abiatutako enplegu erregulazio espedientea salatu du. Izan ere, zuzendaritzak 101 behar ginen kaleratzea ezagutarazi du, haietako 274 Amurrioko lantegian dabiltzanak eta gainerakoak Trapagarangoak. Biharko ere mobilizazio aurreikusi dute Laudion, herriko alkatearekin bilduko diren egun berean. EHZ festivalak 30 urte beteko ditu aurten eta modu berezian ospatuko du hurrengo ekainean. Dagoeneko iragarri dituzten lehendabiziko taldeak eta arberatzen izango dira besteak beste, Berina Gris, Beles, Litia, Korkor eta Olaia Sound System taldeak. Geroaren lehen notak lelopean ospatuko dute 30. eta ohi bezala festivalak 3 egun izango ditu ekainean, 26, 27 eta 28. Gabon guztioi eta ongi etorri martxoaren 2ko albistegira. Astearte honetan 50 urte beteko dira martxoak 3ko sarraskitik. Elkarteak gertaera lazgarri hau garaiko egunkari eta aldizkarietan nola islatu zen aztertzen duen erakusketa jarri du martxan. Martxoak 3ko sarraskitik 50 urte bete dira aurten. 1976ko egun hartan, Espainiako poliziak 5 langile hil eta 100 zauritu eragin zituen Gasteizko Zaramaga auzoan dagoen San Francisco elizan bilduta zeuden beharginen aurkako erasoan. Gertaera lazgarri hau garaiko egunkari eta aldizkarietan nola islatu zen aztertu du Martxoak 3 elkarteak. Hase ginen, nolabait elkartzen ez, Martxoaren 3ko elkarteko kide batzuk kazetari izandako, kazetari diren edo izandako batzuekin ez, ikusten pixka bat ze material genituen elkartean ez, azken urteetan lan handia egin dugu artxibategietan, hemeroteketan eta bar, eta, nolabait atera zen ideia ez, haiek batez ere proposatuta ikustea zelan tratatu zen gai hau prentsan ez. Orduan, hasi ginen pixkanaka ikusten ez, iturriak, batzuk harrigarriak titularrengatik, baita ere beste batzuk deskubritzen ez, batez ere arlo internazionalean ez, Pravda, New York Timesen, eta, hau nolabait apaindu genuen ez, elkarteak dituen beste aldizkari fisiko, liburu, inkluso egun horretan jasotako bala eta kaskillo ezberdinekin ez, eta, nolabait hemen ikusi nazionalekoa kulturetxean ikusi ezakegun erakusketa hau azaleratu zen lan askoren ostea. Kontuan hartu behar dugu, Julenek aipatu den bezala, lan kolaboratibo izan dela hau, ez? Martxoaren 3ko gaiak oraindik ere jarraitzen du oso bizirik hiri honen memorian, hiri honen historian. Eta nik esango nuke oraindik ere, nahiz eta azkenengo albisteak izan direnak, oraindik ere itxi gabeko zauria dela, ez? Zeren oraindik ere estatuak ez du bere gain hartu duela 50 urte hemen izandako sarraskiaren erantzukizuna. Hori alde batetik. Gero bestetik guk egin dugun esan da guk ez den dugunean da komunikazio alorrean ibili garen eta gabiltzan profesionalok batzuk kasete bezala jardun dutenak edo jardun garenok ere
edo akademia munduan, ikusten genuen oso egoera aproposa zela nolabait gogoeta kolektibo bat egiteko. Zeren prentzak garai hartan nola islatu zuen gertakizun hau, eta gero horren ondoren ere egon diren irakurketa desberdinak. Jende askok esan diguna, eskerrik asko. Eskertu egin dute egindako lana eta zoriondu egin gaituzte. Eta azpimarratu behar da baita ere etxe hontako jendea asko inplikatu dela. Martxoaren 3ko erreportaje guztia hau gure webgunean duzue eskuragarri. Eta onmendik guardetxearen inguruko afera bati buruz hitz egitera. Izan ere, iazko maiatzean Donostiako udalplenora joandako kide bakoitzari 800 euroko isunak ari zaizkie iristen, guztira 32.000 euroko isuna litzateke. Gazte horien arabera, isun horiekin guardetxea eta bestelako gaztetxe zeingune autogestionatuen aldeko babesa kriminalizatu nahi dute poliziaren azpiloko berri baten bitartez. Donostiako Alde Zaharreko gazteek guztira 32.000 euroko isuna jaso dute. Iazko maiatzaren batean Urguleko guardetxea okupatu eta gaztetxea ireki zuten. Donostiako udalak baina eraikina usteko salaketa aurkeztu zuen, eta maiatzaren 29an 10 gazte Donostiako udal plenora joan ziren udal gobernuari bilera eskaera egiteko, eta guardetxearen esleipen baldintzak adosteko eskaera egiteko. Gazte asanbladaren arabera ordukoeneko goi alkatearen inolako abisurik eta pleno usteko agindu formali gabe udaltzaingoa bertan zeuden kideen aurka oldartu zen. Gu besterik gabe udalplenora bertaratu ginen bilera bat eskatzeko Donostiako udal gobernuari 6 urte utxik egondan guardetxe eraikinaren esleipen bat, eta horren arira horren inguruan hitz egiteko bilera bat, eta udalaren erantzuna izan zen, udaltzaingoa gure kontra botatzea, eta gudanok bertatik indarrez kanporatzea. Ondorioz pertsona bat atxilotu eta beste 5 lagunen kontrako prozedura judiziala zabaldu zuten. Desorden publikoak, autoritateari atentatua eta lesioak eragitea egotzita. Une honetan fiskalak egingo dituen zigor eskaeren zain daude, edo nola ere espetxe zigor eskaerak espero dituzte. Horrez gain udal plenora joandako gazteak 800 euroko isunak ari dira jasotzen, horiek denak batuta guztira 32.000 euroko isuna dena. Testuinguru horretan salatu dute isun horiekin gaztetxe eta bestelako gaztetxe zeingune autogestionatuen aldeko babesa kriminalizatu nahi dutela poliziaren azpiloko berri baten bitartez. Horrela okupazioa ez ezik elkartasuna ere zigortu nahi dutela gaineratu dute Alde Zaharreko gazte asanbladaren jardun politikoa oztopatu eta geldiarazteko. Alde Zaharreko gazteek aspalditik zuten haiek kudeaturiko espazio autogestionatu baten beharra. Momentuz guardetxea martxan dago, baina zigor ekonomiko eta prozesu penalak ari dira pairatzen, eta guardetxearen inguruan hitz egiteko udalari bilera eskaera formala egiteko aukerari gabe geratu direla diote. Hortaz elkartasuna ez da delitu eta gaztetxeak defendatu bezalako aldarriekin errepresioaren aurrean elkartasuna antolatzen jarraituko dutela ohartarazi dute eta mobilizazioak iragarriko dituztela. Iruñerriko mugimendu feministak astelehen honetan agerraldia egin du Iruñeko Gaztelu plazan martxoaren 8ko manifestazioetara dei egiteko. Bertan izan da Leire Llano. Astelehen honetan Iruñerriko mugimendu feministak agerraldia egin du Iruñeko Gaztelu plazan martxoaren 8ko manifestazioetara dei egiteko, argi utzi baitute askotariko mugimenduetatik eraginarren ez dutela feminismorik eta antiarrazismorik gabeko mugimendurik ez da mundurik nahi. Horregatik diote beste mundu bat feminismotik. Iruñerriko mugimendu feministako kideek martxoaren 8ko manifestazioetarako dei egin dute astelehen honetan Iruñean. Iruñean 12etan Antoñutitik aterako da, Baionan 11etan Trengeltokitik, Donostian 12etan Antiguako tuneletatik, Bilbon 12etan Jesusen bihotzetik eta Gasteizen 12:30 San Anton plazatik. Asteko pasaden otsailaren 20an Sarrigurenen eraildako emakumea eta larriz zauritutako beste emakumea ekarri dituzte gogora. Azken urteetan Euskal Herriko mugimendu feministak martxan jarri dituen borrokak hainbat izan dira.
Hala nola, indarkeria matxistaren aurkako protokoloak, espazio seguruak sortzeko ahaleginak, zaintza sistema publiko eta komunitario baten aldeko greba feminista orokorra, baina plataformako kideek azpimarratu dute urratsak ematen ari diren arren oraindik asko dagoela egiteko. Baina batez ere asko dute egiteko. Haiek bai, instituzioek, patronalek, gizonek, sistema hau betikotzen dutenek. Urgentziaz diogu, hartu dagokizuen ardura. Martxoaren 8an kaleraterako gara feminismotik langile klasearen alde borrokatzera, baina oroitarazi dute hau ez dela martxoan dagoen data nabarmen bakarra. Martxoaren 17an sindikatuek deituriko greba orokorra dago, martxoaren 21an arrazakeriaren kontrako eguna, martxoak 30 etxeko eta zaintza langileen eguna, eta azkenik martxoaren 31an transikusgarritasunaren eguna izango da. Muskiz eta Bantoko bizilagunek manifestazioa egin dute igande honetan. Petronorreko isuria berandu jakinarazi zutela salatu dute eta babesa, gardentasuna eta erantzukizuna eskatu diete erakunde publikoei. Igande honetan, hilaren batean, mehatzaldeko herritarrek kontzentrazioa egin dute Abantotik Petronor enpresaren instalazioetaraino. Joan den ostegunean, otsaiaren 26an gertatutako bentzeno isuriaren ondorioz hartutako neurriak berandu jakinarazi zizkietela salatu nahi izan dute hala. Mobilizazioa Stop Variante las Carreras plataformak deitu du. Pasa den ostegunean, otsaiaren 26an moskiztarrek etxean gelditzeko agindua jaso zuten Petronorren izandako intzidentzia baten ondorioz gertatutako bentzeno isuriagatik. Goizean metro kubikoko 80 eta 152 mikrogramo arteko balioak erregistratu zituzten. Hala ere, Eusko Jaurlaritzako ingurumen segurtasun eta osasun sailak prebentzio neurriak bertan bera utzi zituen hurrengo egunean otsaiaren 27an. Stop Variante las Carreras plataformaren arabera, neurketak goizean egin bazituzten ere, herritarrek arratsaldean izan zuten isuriaren berri eta jakinarazpena jaso zutenerako berandu zela salatu dute. Egoeraren larritasuna azpimarratzeko deitu dute igandeko mobilizazioa. Plataformak adierazi duenez, etzen komunikazio hutsegite bat izan, erabakia baizik eta herritarren babesgabezia salatu dute. Administrazioei babesa, gardentasuna eta erantzukizuna eskatu dizkiete. Halaber, herritar mobilizazioa indartzeko datorren iganderako martxoaren 15erako batzar irekia deitu dute. Goya sariak banatu dituzte asteburu honetan Bartzelonan eta asko izan ziren euskal ekoizpenek izan zituzten izendapenak. Euskal 3 aktorek irabazi dute aktore onenaren saria. Euskal aktoreak 3 garaikurrekin itzuli dira Bartzelonan banatu diren Goya sarietatik. Nagore Aranburuk taldeko emakumezko aktorerik onenarena irabazi du. Nigo benetan eskerrik asko. Etxekoei muxo handi bat, nire babesa zeate, eki eta lur, nire isarrak, anartz, maite zaitu, maitea. Eta ama oain bai, ireki txampain botili azpeitin. Eskerrik. Patricia López Arnaiz. Eta Patricia López Arnaizek emakumezko aktore protagonistarik onenarena. Biak ala biak Los Domingos pelikulan egindako paperengatik. Jose Ramon Soroiz. Jose Ramon Soroiz bestalde aktore protagonistarik onenaren garaikurrarekin itzuli da Euskal Herrira. Eskerrik asko, eskerrik asko. Eskerrik asko akademikoi eta baita ere, orduan ia Goya famatua, Ia. Ba urte askotako. Jose Mai, Aitor, nut zaudete? Hor zaudete, bale. Azkenen lortu jau. Zuena dek sari hau, atxu, eta ekipo guztiarena. Los Domingos. Espainiako Zinemaren Akademiak Alauda Ruiz de Azuba Bizkaitarraren Los Domingos filmari eman dio pelikula onenaren saria, Urrezko Maskorra eta Irizar saria irabazi zituen Donostiako Zinemaldian eta Goietarako 13 izendapen zituen. Azkenerako 5 sari eskuratu ditu, 2 aktore onenenak eta film, zuzendaritza eta jatorrizko gidoi onenarenak ere.
Pasaden otsailaren 17an, 5. familia haur eta nerabezaro plana aurkeztu zuen Eusko Jaurlaritzak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gizarteak izandako aldaketak abiapuntutzat hartuta, familien egungo beharrei erantzutea du helburu. Eta plan honen nondik norakoei eta adin txikikoei eragiten dien beste afera batzuei buruz hitz egiteko, daukagu gaurkoan gurekin Xabier Legarreta, Gazteria eta Erronka Demografikoko sailburu ordea. Eguerdion, Xabier, mila esker gonbidapena berriz ere onartu izanagatik. Eguerdion eta betiko moduan placer bata, hemen zuekin egotea. Mila esker. Aipatudan bezala, otsailaren 17an aurkeztu zenuten 5. familia haurtzaro eta nerabezaro plana. Nola planteatu duzute plan berri hau? Nik uste dut pasadan astean onartu zen plana, plan importantea da eta aurrekari gabeko plan bat onartu dela uste dut, ze zifraz aparte, ze 871 milioi euroko inbertsioa aurre ikusten dau plan hori, nik uste dut helburu nagusia dela momentu honetan bai familiei eta bai aurren ongizatea hobetzea, ez? Eta garrantzitsua da gainera plan hau momentu honetan onartzi, ez? Uste dut momentu honetan egia da Euskadi bizi dizen familiak gero eta anitzagoak dira, bizitza eta lana momentu honetan uztartzea zaila da eta informe guztietan eta inkesta guztietan behin eta berriz agertzen den ardura bat edo preokupazio bat da. Hazkuntza eta zaintza ere momentu honetan gizartearen erronka bat da eta familiak momentu honetan eskatzen dagoena da laguntza. Beraz, ikusten ari gara, zelan gizartea aldatzen ari dela, nik uste dut aldatu egin dela ja, eta politikek ere aldatu egin behar dire. Eta hori dela eta, nik uste dut, hilean zehar lanean ibili gari zen dokumentua nahiko ondo geratu dela, eta lehen esan duten moduan, aurrekari gabeko plan bat da onartu dena pasadan astean. Aurreko planekiko, 4. planarekiko, zeintzuk izango lirateke aldaketa nagusiak, ikuspuntua aldaketa edo planteamendua zer aldatu da nagusiki? Nik uste dut gauz egoera bera aldatu indala eta plana bera diseinatzeko orduan kontutan euki dela gizartea zelan aldatu dan. Eta hori nik uste dut importantea dela. Nik uste dut familiak momentu honetan gizartearen oinarri moduan ulertzen dau plana. Planaren idei nagusia da batez ere familia bera indartzea, ze ganera uste dugu familia indartzerakoan gizartea eta komunitatea bera indartzen dela. Eta nik uste dut aldaketarik nagusienak direz alde batetik aurre ikusten dauela gizartearen aldaketak, beste alde batetik lege barriak onartu indira azken urteotan eta 2008an adibidez adin txikikoen eta neraben legea onartu zen Euskadin eta hori ondorio batzuk ekartzen dauz eta plana aurre ikusten dauz ondorio horrek, adibide moduan esan aldugu lege barri hori planteatzen dauzen nobedaden artean bata haur txikien partaidetza adibidez esparru publikoan. Adin txikikoak momentu honetan herritar modun ulertu egin behar diez eta 5. plana eiterakotan adibidez adin txikikoen ahotsa behintzun dugu ze parte izan diez partaidetza prozesu horretan bebai. Eta, diez horrek batez ere aldaketa nagusiak, ez? Aipatuzu gizartea aldatu egin dela eta horri erantzuna izan didozuela. Zein erronka nagusi sortu dizkizuete aldaketa horiek plana eratzerako garaian? Nik uste dut erronka nagusiak esan diez momentu honetan gizarteak eskatzen dabiltze zen preokupazioak kontutan eduki dugu zela, ez? Hor alde batetik dau kontziliazioa eta zaintzaren asuntoa, nik uste dut momentu honetan oso importantea dela eta haulan adierazten daue familiak behin eta berriz, lana eta familia bateragarriak izan behar direla eta horretarako neurriak hartu behar dizela. Enpresak bagabiltz momentu honetan kontziliazio politikak indartzen
eta sustatzen, eta bide horretatik be jarraitu egin behar dugu. Eta gero, kontziliazioari eta zaintzari erantzuteko be, planak be kontemplatzen dauz, gurasoen baimenak eta indartu egin behar dizela, eta baita aitak eta amak biak berdin zaindu behar dabila. Berdintasuren ikuspuntua oso presente dau lanildo desberdinetan plan osoan. Hor pixka bat gehiago sakontza gustatuko litzeak ez, egia da zaintza gaur egun alor profesionaletik kanpo, alor pertsonalean ere oso feminizatuta dagoela oraindik, eta plan berri honek horri aurre egin nahi ziola plazaratu zenuten, neurri batzuk aipatu dituzu, zein beste zentzutan saiatuko da plana hau pixkat feminizazio horren aurka edo konpentsatzen nola baita esateko? Nik uste dut, lehen esan duten moduan, baimenak eta indartu egin behar diez, kontziliazio neurriak be indartu egin behar diez, eta beti be ulertu behar da, zaintza ez dela bakarrik emakumeen ardura bat, baizik eta gizonet guztion ardura bat, eta baita administrazioa be bere ardura dako, eta holan aurre ikusten dau bosgarren plana ez. Nik uste dut, korresponsabilidade hori neurtu egin behar dela, eta neurketa hori aurre ikusita dau, nik uste dut, lanildo guztietan eta planak kontemplatzen dauzen 17 neurri traktore guztietan berdintasun ikuspuntu hori presente dago. Familia egiturak ere asko aldatu dira Euskal Autonomia Erkidegoko gizartean, azken hamarkadetan, orain arte familia nuklearra deitzen zitzaion hori ez da daukagun bakarra, ez da gutxiagorik ere, nola moldatu da plan hau beste familia egitura batzuen beharrei erantzun alizateko? Nik uste dut, hemen egin dan ariketarik importantena esan da, apurbet, ikusi zelan dagoen gizartea eta gaur egungo familiak, zemotatako familiak dizen, ez? Eta hor, konturetu gara, euskal familiak gerotan itxagoak dira, eta badago zela familia mota batzuk, orain arte, ez da biena okin rekonozimiento juridiko bat, eta horretaz nik uste dut aurrera pauso importante bat emon dela igez abenduan guraso bakarreko dekretua onartu zanean, ez? Aspalditik gure gizartean egondan errealidade bateri erantzun itzentzo dekreto hori, nik uste dut aurrera pauso importante bat emon dela, aparte de markoa aitortu egiten da juridikoki familia mota hori, eta ondorioa da, urtarrietik ona, iaia 2005 guraso bakarreko familia eskatu da biela errekonozimientu hori. Beraz, nik uste dut bidea hori esan behar dela, ez? Kontutan euki zelan gizarte aldatu dan, zelan familia mota desberdinak daukaguzela, eta gure helburua esan behar dela familia guztiei laguntzea eta kontutan eukitea. Guraso bakarreko familia hauek errekonozimendua lortze horrek, zer ahalbidatzen die familia horiei? Nik uste dut alde batetik, aitortza hori juridikoki eukitea ja aurrera pauso importante bat, egia da, aspalditik, erakunde desberdinak, ibili diez guraso bakarreko familiei zuzendutako gauzak eskaintzen, ez? Baina ez da egon argi zer gure dau izan guraso bakarreko famili bet. Orduan, interpretazio pilo bat egon diez, eta guraso bakarreko familiak behin eta berriz egon diez justifiketen euren egoera eta euren famili motako akreditazioa lortzerakoan, ez? Orduan, nik uste dut, hemen dekretu honegaz marko bat sendotu dela edo onartu dela, eta ja, hortik aparte, oindik aurrera, erakunde guztiek guraso bakarreko familiei buruz berbaiten dugunean, danok ulertzen dugu gauza bera. Eta hori ja aurrera pauso handia da, eta holan transmitidu duzkuie eurekpe, behar izan dabila holako itortza juridikoa momentu honetan.
Plan honez gain, beste aktualitateko beste pare bat gairi buruz ere galdetu nahi genizuke, alde batetik gazteria legearen erreformaren inguruan, lege hau erregistratu zenuten erreforma pasaden otsailaren 20an, Nerea Melgoza sailburuak adingaben babesa indartu eta aurreta gazteen aisialdirako jardueretan kontrol mekanismoak areagotzeko adierazi zuen egiten zenutela erreforma. Zein zentzutan adingaben babes hori indartu eta kontrol mekanismo horiek areagotu? Bueno, nik uste dut hemen, ja denpora daroaguz, hileak daroaguz lanean ez bakarri Jaurlaritza, baizik eta Jaurlaritza 3 aldundiekaz batera pausoak emoten purbet helburu konkreto batekin da azken baten erramintzak gure duguz indartu, sendotu eta helburu konkreto batekin, ez? Alde batetik adin txikikoen babesa gure dugu neurtu eta gero bestalde batetik euskal familiei lasaitasun bet eskaini bebai egin behar dizen aldaketakaz, ez? Orduan, gabil esan duten moduan, aldundiekaz batera erabakiak hartzen eta aurrera pausok emoten dekretu borri eguneratzeko eta nik uste dut gainerako edo udarako helduko gari zela ondo behin betiko dekretu hori onartzeko arazo barik. Adin txikikoi dagokionez ere sare sozialei buruz galdetu nahi nizuke, ze azken garaietan eztabaidagai dago sare sozialetako sarbide hori adinari dagokionez mugatu beharko litzateken edo ez, Australian, Frantzian jarri dituzte hainbat neurri, Pedro Sánchez Espainiako presidenteak ere proposatu du adina mugatzea. Zer deritzo zuen neurri horri Eusko Jaurlaritzan, ze Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari ere eragingo lioke? Nik uste dut Euskal Jaurlaritzatik konpartitzen dugule preokupazio hori eta gainera nik uste dut igezko irailean osoko bilkura, politika orokorreko osoko bilkura iten danean irailean lehendakaria berak maiganeratu zauen gai hau eta argi eta garbi itzi zauen gai hau gobernuaren agendan dagoela aspalditik, ez? Egia da azken asteetan eta azken hileetan gaia behin eta berriz maiganeratu dela, Pedro Sánchezen deklarazioak entzunen gendun, bai deklarazioen atzetik momentuz ez dago ezer. Ez proposamen zehatzik, ez dokumentu konkretoki, ez dago ezer ez. Orduan, Jaurlaritzatik bai esan dugune behin eta berriz, debekuaren proposamenatik ararago uste dugu hau tratatzerako momentuan erantzun integral bat izan behar dela. Ez da bakarrik neurri bat hartun behar plantieten den asuntuari aurre egiteko, ez? Nik uste dut ongizate emozionalaren asuntoa eta pantailen asuntoa eta sare sozialaren erabileraren asuntoa ez da konpontzen neurri bategaz, ez da debeku bategaz, baizik eta nik uste dut hemen artikulatu egin behar diz neurri desberdinak, ikuspuntu desberdinetatik erantzuna emateko, ez? Guzti horri adi jarraituko dugu, gaurkoan hemen txutziko dugu elkarrizketa, Xabier Legarreta, mila esker Amaikarekin hitz egiteko tarte hau hartu izanagatik. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Eta gaurkoan, Bengo eta Olaia Intziarteren arteko kolaborazioarekin emango diogu amaiera albistegiari, beldurrik gabe abestiarekin hain zuzen ere. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Leku asko aroma dut buruan, egon ginelako, izan ginelako, zuen babespin, dena da desberdin, etxe bat ez delako, etxe ez bada zuekin. Hemen gabiltza berriro, besta arratsalde batean, eguzki deuria bino berdin jarraitzen dute, urrezko katia dara matamona nomenez, zagalduta banabil zuekin galdu nahiko nuke. Kanta hau eskertzeko dela, aurpegi berdinak holtza gainean ta taberna zuluan, gaudel noietan, beldurri gabe, eta
etorriko den horrei pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten arazo bat ez dela korazo zuegoa zaudete beldurrik gabe etorriko den horrei pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten arazo bat ez dela korazo zuegoa zaudete errepikatut behin eta berriz eta hala ere ezin sinetsi ez nagoela bakarrik irantzi ditugun tragoak kontrako zintzurrera pasa izan direnez nahasi zaizkidan uretan gazi eta gozoetan ito izan aizenez barkamen eskenien nahi diot bide